guzti gaudez, parte hartze altua izan da. Guztira 45 mikroipuño aurkeztile, eta eskerrik asko. Gero de bai, esan nahi dugu bai maila, izan dudala Neroni eta Elisabet Azpiroz, baina ere bai eskerrak eman nahi zizkilat, asko lagun ditela horretan, da esan ez da lan erresa izan, unek ikunpila idatituzte, eta maila altua ondo alako. Baina, saiatu geha, barik eta ondoen epaitzen. Eta kontutan hartu itxeun, 3 puntu edo izan dudie, hasteko ipuinen originaltasuna, gero euskera maila, hau da, hizkuntza aberastasune, ipuinetan ibili zuen hizkuntza aberastasune eta gero zuzentasune, eta gero azkenik egitura, ipuinek, zer egitura zerkean, nola sortuta zuten, eta beste. Labur, sarik emango itxok, eta... Sarik emango itxok, eta gustatuko litzaiuke, sariek jasotzen dezuenak, hausartze balin bazate bintzat zuen ipuine publikoan irakurtzen. Bai! Azteko dut, hasiko dira, lehenengo kategoriakin. Lehenengo kategorie, 12 urte erarteko ipuinena izan duan, eta kategoria honetan, bigarren postue lortu ipuinen izen gurue da Arratoi bidaiaria. Eta hau bindu Mikel Etxetxikiak. Beraz, bai. Bere ipuina irakurte du, monegarri maztelintzat, Arratoi bidaiaria. Berastegi izeneko herri txiki batean, arratoi urdin bat bizi zen. Inguruko ibaietan ibiltzen zen, janaria biltzen. Lagun mordoa zeukan, baina urdina zenez, alde batera uzten zuten bere lagunek. Pentsatzen zutelako beste herrialde batetik etorria izango zela. Baina berak, gaixotasun arraro bat zeukan, eta horregatik zen berezia. Urdin koloreaz aparte, bere gorputzeko hankak oso handiak zituen. Burua berriz, txikia, eta isatxik ez zeukan. Bera ohartu zen, beraiek baino azkarrago ibiltzen zela. Orduan, ondoko ibaia handiagoetara joaten hasi zen, Tolosako Oria ibaira. Han, lagun berriak egin zituen. Toki hartan, kolore, tamaina eta arraza guztietako arratoiak baitzeuden. Handik aurrera, zoriontsu bizi izan zen. Ze polita. Irabaziun mikropinen kategoriatan izan doa txori arduraduna. Mai esaitza saralerik idatzea. Hola! Saldo bero bat. Txori arduraduna. Bazen behin papar gorri izeneko txori bat. Bere lana kabiz-kabi ibiltzea zen. Dena ondo zegoen ikustea.
Martxoa zen eta kabietan txorikumeak jaiotzen hasi ziren, udaberria iritsi zelako. Egun batean, enararen kabira joan zen, nola zegoen ikustera. Enara bat jaiota zegoen, eta bestea orduantxe jaiotzen ikusi zuen, lagundu egin zion. Liburu bat zeukan izenak idazteko, bertan idatzi zituen jaio berrien izenak. Txantxangorrien kabira joan zenean ordea, kabia hankazgora ikusi zuen, eta txoria jaiotzera zijoan, baina oheak ez zeuden prest. Orduan, papargorrik eskuak erremangatu eta dena garbitu zuen. Aurten ere, Berastegiko txoriak zuzen eta pozik jaioko dira. Bigarren kategorian, zela izin izan, bigarren kategoria da 12-16 urteko gazte izuzuna, eta parte hartzea handi izan da mikroekulea, baina pena bakarra hoxe dugu, Mallorcan inozezela parte hartu, orduan, horrengo urteak dira, zuzen esatuko dugu, animatu bete, o delakoa. Da orduan nahi, hirugarren kategoriako sari banatzen egingo ju. Kategoria honetan, bigarren postu lortu nituinen, izen burua izan da gaur ere bai. Eta hau, miren txekita dazkabatetan idatzen. ¿Ez da? Behar ez da Irakurriko da bordu? Gaur ere bai. Iratzargailuak esnatu ostean, segituan lehioak ireki zituen. Udaberriko goiz eguzkitsua, zorteko gara, pentsatuz, lasai gozaltzeari ekin zion. Seme alabak iratzartzearekin batera, goizeroko errutinarekin hasi zen. Osalduarazi, jazten lagundu, haserraldi zein kasketaldiak baretu, eta eskolara eraman da, esku batekin agortu zituen. Etxeratu zenean, arropa garbitu berria zintzilikatu, azkaria prestatu, eta etxeari errepaso bat eman zion. Kalera irteteko orduan, eguneko erosketak egin eta gero, egunkaria irakurriz, kafe bat hartu zuen okindegiko terrazan. Eta eguraldi honaren aitzakiaz, menditik buelta bat eman zuen. Dutxatu eta gero, ispiluari begira jarrita, hau ez da itxura esanez, astebeteko bizarra kendu zuen. Eta, lehenengo sari lortuna etxerako bideak izan da, eta Amaia Azpiro zartorak erotu. Behar ez Etxerako bidean. Atzean utzi dute Liza, eta bidean aurrera noa. Iritsi da ordua. Hemen dago. Sentitu dut jada. Gaur ez, esan diot, nire buruari. Alferrik, etorri da, eta gauero bezala, badakit harrapatu egingo nagoela. Ez dut begiratu nahi, ez dut sentitu nahi. Utzi nazazu bakean, etxera iritsi nahi dut. Oiu egin nahi dut. Halako batean, korrika, arnasestuka, bihotza eta upaka dudala iritsi naiz etxera. Gelako ate itxi ondoren, ohean sartu eta salbu sentitu naiz. Baina badakit, bihar ere, etxerako bidean, berriro agertuko dela. Izan ere, jada berandu da. Ezurretaraino sartu baitigute, beldurra. Hori izan da guztiek, eskerrik asko parte hartzaile guztiek, eta gogoratu nahi duzuet, ipuin sarituk
Adidanen aldizkaren argitaratuko dituela. Eta sarituak izatenak izan, udaletxeko web-horren liburutegia atalen argitaratzen jugu naizela zuen ipuña. Vale? Eta eskerrik asko tortagatik. Desastre! Badakit! Pentsatu zen bakit. Niri gehien gustatzen zaitan egingo dut. Dautza! Eta batak zen Venezuela... Desastrea izu! Bestia, naizta suposatzen zen honetori bainola eta inoak entziala. Ikusi behar baina? Ez dakit, zuek osoa bila ez eta ikusmen hona dakazu eta ikusin diazue. Baldak izen hor nahi zenik. Ez, teideke.